Ura bi hidrogeno atomoz eta oksigenoatomo atomo batez osatutako substantzia da. 0 gradu zentigradutik gora eta 100 gradu zentigradutik behera likido kolorge, usain gabe eta zapore gabea da. ura 0 gradu zentigradutik behera solido bihurtzen da. Ura 100 gradu zentigradutik gora gas bihurtzen da, ur lurrun alegia. eguzkitik lurrera heltzen den erradiazioaren beroa, itxaso, ibai, lurrazal, landare eta abarretako ur kantitatea handia lurruntzen du. Aizeek ur lurrun hori atmosferan banatzen dute eta atmosferako temperatura jaistean, kondentsatu eta urtantak eratuta, edo solidotu eta izotz kristalak sortuta, hodeiak eratzen dira. ondoren kondentsatu edo solidotutako ura lurrera jausten da, euri, elur edo txingor eran. Lurrera tutakoan, ura lurraren gainetik isuri edo lurpera iragazten da. Horrela, errekak, ibaiak, aintzirak, lurrazpiko urak eta abar eratzen dira. Ur hori gehiena azkenik itxasoratu egiten da eta lurruntze prozesua hasten da berriz. Horrelaxe izten da uraren zikloa edo ziklo hidrologikoa.